Iazko edizioan mailarik gorenera iritsi zela esatea ez da gehiegizkoa. Ekonomiarik indartsuna ez dute izango, baina beste doai batzuk badituzte. Bat, probaren ibilbide ikusgarria antolatzeko gai dira. Zaletuen, naiz txirrindularien gustoko dena. Eta bi, bertara datozen kirolariekiko erakusten duten gertutasuna ikaragarria da. Munduko txirrindulari honenetako askok beren burua eskaintzen dute asteasun parte hartzeko. Atzean dagoen lantaldearen meritua dau, inundik inora. Horregatik guztiagatik, aipamen bereziaren bitartez, gure eskerrona adierazi nahi diogu Aitzondo txirrindulari elkarteari. Igo dadilarenik, aipamena emango dien Andoaingo txirrindulari eskolako kidea. Igo dadila beraz, Jose Luis Barberena. Etor daitezela, Aitzondo txirrindulari elkarteko ordezkaria txalo bero batekin. Olentzero, aski ezaguna da Andoaindar horrerentzat, zenbatetan aipatzen dute aurrek ikastetxeetan edo etxean. Entzun, gogoan hartu edo aipatu ere, bai. Aipatu egiten dute, baina ikusi, ez zuten ikusten. Horretaz hartuta, guraso taldea lanean hasi zen 2006an. Olentzero eta Maridomikiren irudia Andoaingo kaleetan barrena zabalduz. Aita Larramendi ikastolan ideia aipatu zuten eta haien baiezkoarekin elkarlanean hasi ziren. Esan bezala, aurten nabarmendu nahi duguna ekimen xumea da, baina eraginkortasun handikoa. Kuantitatiboa baino, neurgailu kualitatiboa erabili dugu erabaki hartzeko garaian. Guraso taldeak, Aita Larramendi ikastolak, eta Olentzero eta Maridomikiren etorrera antolatzen laguntzen duten bolondres guztiek, merezi dutelakoan gaude. Euskal tradizioi dagokionez zegoen utxunea bete dutelako. Neurri batean izan dadila, gaur aitortzen diegu meritua aurrera egiteko bultzadatxoa ere. Aipamena banatzera, etor dadila lehenik, Ainhoa Larrea, Zizurkilgo udaletxeko kultur teknikaria. Haien eskuetatik jasoko dute, kulturari dagokion aipamen berezia. Horren bai, torra ikustela, txalo bero batez, Olentzeroren etorrera antolatzen duten antolaketa taldeko ordezkariak. Gizatasuna deitu dugun arloan, beharrean diren herri batekiko elkartasuna erakusten duten beste herri bat nabarmendu nahi izan dugu. Aduna herriak Sahara herriaren alde erakusten duen elkartasuna deigarri egin zaio Aiurriko erredakzio batzordeari. Urtean zehar egutegiare erreparatuta hainbat bider akordatzen dira adunarrak Sahararekin. Udalak eta herritarrek oro har eskuzabaltasun handiarekin hartu dituzte Saharako haur eta gaztetxoen festak. Miseriaren eremuan bizi diren lurralde hartako haur eta gaztetxoek herrigune alaitzen dute urtean behin gutxienez. Gaur eta hemen diren adunarrek jasoko dute aipamena. Zuei, mila esker egiten duzuen lan isilagatik, eredu zarete. Zuen bitartez eta zuen laguntzarekin jarrai dezala aduna herriak elkartasun hitza edertzen. Aipamen bakarra falta zaigu gaur banatzeko, eta ez nola nahikoa. Ore handia da Aiurrirentzat eta Larramendi Bazkunarentzat orezko aipamen hau banatzea. Jon Unanue, Larramendi Bazkunako lehendakariak emango dizkigu Joseanen lan eskergaren inguruko hainbat xehetasun. Merezimenduak irakurri eta gero, Jauregik ere Unanueren eskuetatik jasoko du orezko aipamenari dagokion oroigarria. Andre eta jaunok, Manuel Larramendi Kultur Bazkuneko zuzendaritza batzordeak Jose Antonio Jauregi Iruretagoiena jaunaren alde ohorezko aipamena egitea erabakitzeko garaian aintzakotzat hartu dituen merezimenduak hauexek dira. Errebotea eta joko garbia euskal pilotaren modalitate zaharrenetik eratorritakoak dira. Eta egun jokatzen direnen artean zaharrenak. Amasa Bilabonan duela 150 urtetik ona jokatzen omen da,
baina aurretik gure haranetako pilota soroetan jokaturiko kirola zen. Galzorian egon dira sarritan. Oso esparru geografiko txikira murriztuak. Oso laguntza gutxi, bat ere ez esateagatikan, jaso dute azpiegitura eta jokaleku egokiak eraikitzeari zegokienez. Eta lagun gutxi batzuen ahalegina eta adorea behar izan da, aurrera egin dezaten. Duela 35 urtetik ona, Bilabonan erreboteak zein joko garbiak bizirik iraun dezaten egin duen lan etengabea, ezinbesteko gertatu da euskal pilotaren modalitaterik zaharrenek aurrera egin zezaten, 10 Bilabonan, eta oro har Gipuzkoan eta Hego Euskal Herrian. 11 lan egin behar izan ditu Jose Antonio Jauregik erreboteari eusteko langintza horretan. Eta zerbitzu horrek aiurri ohorezko aipamena merezi du. Hori eta gehiago, noski. Eta Jose Antonio berak jasoko du gure ohorezko aipamen hau.